Nire gustoko aktorea da. Pelikula eta telesai asko egin ditu azken aldiotan eta bere azken lanak Detektibeture eta Reina Roja arrakasta bizian dabiltza. Antzestea eta abestea bere pasioak dira eta sukaldea oso gustoko du. Saio bikaina dakau. Kaixo lagunak, eguerdion eta Karmele, ore bat zuen izatia, placer bat. Bueno, erean niretzat. Bai, zea, bakit sukaldatziak gustatzen zaizula, ez alda ala. Asko, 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 bai. Guendala gutxi ikusin zuen Instagramen tortilla patata egiten, Bai, eske izan zen tortilla eguna, eta bai, hori da, eta egin nuen. Eta kinu bat intzenion, ez da? Itxura erra, amamak iteun bezala ondo tostatuta patata, Eske holan egiten zuen nire amak, eta nik jarraitzen dut bere errezetak. Ba, horrei heldu. Bueno, zukalden bestela ere, ondo ibiltzezea, ez da? Bai. Ba, gaur ikusiko zu, ingo deuna da, ostopilan barruan sartuko dugu hemen, izokina bertan, hau farsa batekin, eta gero entxalada bat eta salsa rosa bat lagungarri bezala. Ados? Ederto, eta gero probatu, ez da? Jan, probatu ez. Adi lagunak, earki pasako deuta. Bueno, lagunak eta Karmele, garatuko izuet pausuz pausu nundik noa ibiliko gehan, bale? Esan deun bezala, ostopila beteko dugu hau, ozgailu handakatela, zeatik hemen kanpoen epel xamar dago eta bestela bihundu ingo zait gero luzatzeko, ingo deuna da, hemen papela jarri, bale, barroaino sartu, ostopila jarri, milorria, eta ingo deuna da bete. Zerrekin beteko dugu? Izokin marinatuakin, bueno, marinatua ez, ingo dugu bai, marinatu limoiakin, gatzakin, olio pixkatekin, moztuko deu, azalaken du, espinatxo gatea, eta ingo deuna da pixkat ontzen jarri. Eta baita ingo deu farsa hau prepatu. Hemen daude lau arrautza, esne gaina, alkaparrak, tipulatxak, eta hemen ogile ingo deu txikitu eta tostatu. Eta honekin ingo deu nasketa bat. Orduan, ostopila barrundak haunian, nasketa jarriko dio, gero ontzen jarri deun izokin pusketa handi bat, berriro farsa, beste izokin pusketa handi bat, berriro falta zaigun farsa, itxiko deu, milorria eta hori laben bukatuko deu. Izangoa, izokin pastela. Vale? Bueno. Earra, ez da? Bai, ikusiko zo, zeitxura eta ze arratekoa. Eta, hoi, geho, inberdina da pareba gauza lagungarri bezala. Gehori moztuko deu, plateraratuko deu, eta salsa rosa bat ingo deu. Salsa rosa, jendek normalen iteu, maionesa bat iketxupa bota eta salsa rosa deitu. Baina, bai oso garrantzitsua da salsa inglesa botatzia pixkat, ikutu pixkat emateko, eta gero laranjan raiadura eta sukua, zitriko pixkate bai eraman behar du. Eta orduan, salsa rosa, gio batzuk bai, baina, hortik aurrea, koina pixkat, edo likor pixkat, jendia botatzen dio. Baina, bueno, gu horri biliko geha, umentzako ere ingo deulako gaur, bale? Eta gero, laguntzeko, ingo deu ordazkaula letxua desberdinak, eta kukuluak, eta horrekin ingo deu entxadatxo bat, onduan lagungarri jartzeko, bale? Ezin hobet. Lagunduko jazu entxalada garbitzen da nikungo nahi zinzokina txukuntzen? Bale, beitu, hemen dekatena, beitu. Hemen txeaka katxarrito hau. Eta ingo deuna da, hemen errazka ez dakazu eta ura ez dakazu gainean, baina zuk, ostokateatzen jungo zea, eta bertara bota garbila, sustarrak eta pixkat horbera bota organikoa, eta gero uretatik pasako deu, eta iragatziko dugu ongi, bale? Venga, eta hau esan da, kontatu behar diguzu, zerrekin zabiltzan esku artian azken aldian, bakit, arrakastan zabiltzala, ez da? Bueno, la verdad que nago momentu oso honea, nointxe estrenatu berri da Reina Roja, Prime Videon, novela arrakastatsua. Bai, esan da, bueno, Espainian egonda jende guztia telesaiaren zain eta oso arrakastatsua, bueno, munduan, Indian edo zein tokiat, osea... Eta jakiten da kanpoan zenbat jendek ikusi duen? Bueno, bai, kateak egiten du, zenbat jendea ikusten duen. Gero, bueno, gaude, badago Euskal Telebistan primeran edo, dago Detektibeture, baina ointxe estrenatuko da ere TV1, Televisión Españolan,
Eta ointxe nago pelikula rodaje batean, Antonio Resinesekin. Ope! Antonio Resines, claro, oso celebrea, eta bueno, berarekin lan egitea, ederra Grazia Olaio ere, ointxe gabiltza, komedia bat egiten, egon naiz ere pues, beste rodaje batean, urteko hasieran. Ba, gauzakin zaude esku hartian. Pako Leonekin. Gauza mordo batekin, Ba, ezta? bueno, hortzen abilda, hori da, momentu ederra, niretzat. Bueno, ez dakit zenbat jarri. Bueno, txikia etxango da, ez da? Bai, txikia, entxaladatxoa lagungarri bezala ingo deu, nien mendikan osto batzuk, bestetik osto batzuk, bakoitzetik osto batzuk, eta nahikoa. Geren gozuna da hemen behitu, txurik tankea aukenduko diau, Venga. pixka bat, untxiek ejan berko du, zerbait ez da? Orduan untxientzako botako dugu hau. Eta gero hau ja, pusketatxotan iten dezu horrela ze, bale? Zure kontu, bale? Eta gero ja uretan jarriko dugu ondo, eta kenduko jo lokatza, moskitoko behar danak. Kentzen duzu nik eske jaten dut dena. Eta eske untxik ez da gazu etxian. Ez daukat, zu bai, klaro. Ni bai, eta untxiei ezin dio, geho, eman, arrauta pregitua. Etxoz, eman behar dio. Ulertzen zaitut. Bota bihar desuna, zu bota, gaur untxiek goze pasago, ez da akudira. Ulertzen zaitut, Jose Batxo, hemen. Bueno. Eingo duzuk nahi duzuna. Eta hainbeste gauzakin nola moldatzea hainbeste gauzakin esku hartian. Bakazu denbora dane iristeko? Ba bai, lan honetan, pues daude, hainbat denboraldi ez duzula ezer egiten, eta beste batzuetan ez duzula, ez daukazula denborari. Denbora ikan. Baina, bueno, ointxe nabil ondo, iaz izan nuen denbora saiako hainbat lanarekin. Askotan ere, ezetz esan behar lanan. Baina, bueno, normalan... Adibes, detektibeture, nola juntan rodajia, nola izan zan hori? Hori izan zen... A ber, untxiak ezin ditut hartu. Belarri tente gehiatuko jabetela. Detektibeture izan da, zoragarria, zeka, izan da San Fran, hor Bilbon grabaketa, San Francisco, nik abesten nuen San Franco oruen, eta kao, niretzat da, hor bere barren grabatzen, hainbat lekuetan, eta oso divertigarria. Gero, klaro, nire pertsonaia dela hor putetxeko, San Franciscoko putetxeko nagusi bat. Eta oso divertigarria da, egitea, alde batetik, nire lanbidean horrein arrojan egiten dut, hor euskalduna ama bat, eta bapatean egiten dut hor putetxeko jabe bat, gero, egin genuen ere iaz La Chicas del Trébol euskalduna jauregian, eta oso arrakastatxua Bilbon kokatuta, eta oso divertigarria, eta nintzen Galerias Preciadoseko dependienta bat, kokatuta dago orain dela 40 urte, uholdeetan. Uholde haundi hori ontzana, ez da? Gero, ointxe egin dut Pako Leonen pelikulan, izan naiz epailea. Zerren epaile? Zerren epaile? Ba, horre, juizio, epai batean, epaile nagusia. Vale, ez publiko epaile, ez benetako epailea. Bueno, epailea izan naiz, ez dakit euskal telebistan guazenen, edo ez bagoazen edo hainbat, baina oso divertigarria. Eta adibidez, holako momentutan guztiz sartzen zea papelian, edo kostatzen zaizu aktore lanak itia, edo... Ba ez, eta gainera oso divertigarria da, bilatzea, ez dakit nor zaren, eta hasi hori ikerketa lan horretan, nor zaren, hori, eta bilatu... Nola iten dezun lan hori adibidez esaten dizunean, bueno, pertsona jau izango zea, ezta? Papelian sartzen azte zea. Zehazte zea, etxen ja, ariketak iten, horre espilu aurrian da, hola, nola kudeatzen dezu hori? Ba, ez, bueno, ariketak, askotan, klaro, subtestua botatzen edo aurpegiak usten oin grabatu dute casting grabatu bat, eta ispiluaren aurrean, ikusteko, emakume
horre seria bat, eta ikusten begiratzen nire aurpegia. Taparre harrakateko zaizkizu, Zuzeanakin gainea, Bueno, joango naiz uran... Beitu, hau ingo detena da, nik uretan jarriko dela. Zuk egingo duzu. Uretan jarriko deu, eta utziko deu hor ura dantzan ibiltzia, eta pixkat ura datzia, eta gero iragatziko deu. Ederto, ni gustatzen zaitor asko edukitzea. Bai, momentu bat uretan jarri, hola jarri, ura aldatu, eta berriro utzi. Eta gaina freskatzen danean ur freskoakin, kurruskario gelditzen dira, Horregatik, nik beti... Gora etortzen dira, pixkat agul balin badue, gora etortzen dira. Bai, nik horregatik beti jartzen dut demora desente hor hotzan, hor... Hori da, ur hotzetan, eta uda balin bada, eta ura ez bada oain hotza, gela batzu bota. Gela batzu bota, fresko jartzeko, eta geho egiten dana da, rekuperatu. Edo izotza, ez da? Bai, izot pixkatekin, ur hotzotzakin. Hori da. Ez, izotza ez, porque gehiagik izozten bada, gero... Ez da vuelta etartzen. Bai. Puntxuan, freskatu inbiarra. Zenbat ikasiko dut nik gaur zurekin. Bai. Nahi baduzu klaseak eman edo... Dudik gabe, nola iten dezu, zuk esan dezuna, serio jarri behar denean, nola lantzen dezu, zuzean celebriakin. Kontuz, nirekin. Ondo mostu hori, Bestela. Akabo. Balekua. Bueno, ez daukar lanik egiteko. Eta, abestu pixka gaina zu asko guztatzen zaizu, ez da? Abestia eta koronda ibiltzia eta, ez da? Bai, ointxe egin dute nire maistra, kantua maistra, egin du Ave Maria bat bere amarentzat, komposatu du, eta oso polita... Baina igual joango gara, ordan Elisara joango gara. Estoy haciendo en serio. Ave Maria, gratia plena, Ave Maria, Dominus tecum, benedicto sunt in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesu. Ederra hor, Ai, ama, baina hori zertzan, zeizkuntzatazan hori. Latin. Latin, ez, esan behar nun, bai. Eta hori ez detela ulertzen latina, Latina, Ave Maria bat, ederra egin duena, Maria Bravo. Nondik noa ibiltzen zea abesten? Bueno, abestunik egiten dut normalean kabaret edo musikal edo lakoak. Ez da kuplea, izugarri gustatzen zait, baina, bueno, hau nire maistra, Maria Brabok, pues berarekin ikasi dut hor ahotsa kokatzen, eta berarekin egin dut, pues igual, zarzuela gauzak edo olako gauzak Elisarako Ave Maria hau. Baina ni naiz kupletera hutsa, ni naiz más de... Tengo jardín en mi casa, que es la mar de re bonito, no tengo quien me lo riegue, y lo tengo muy sequito. Esplikatuta geratu da, ez da? Bai, oso goitibera. Osea, niri gustatzen zaizkit horrelako abestiak, ez da? Basea, botza dotore eta pertsonala dagazun. Ona. Ikasi dut. Bai, bueno, dana ikastea biztan da nik kostatuko zaita abesten ikastea, Bueno, seguro kondo abesten duzula. Bueno, hemen, ingo deuna da, esplikatu zeurrotak eman ditugu, bale? Esplikatu, porque nire azten Letxua, hemen dakau, bale. Guain, ingo deuna da, betu, iten deuna da, ura aukendu, hor moskitok eta sulfatok eta histori juteko, jarri bertan, eta ni bigarrengo ura gartzen diot, bale? Gio garbitu eta iragatziko dugu, bale? Hemen inberduna da gero milorria luzatu, eta bete, baina inberduna auto ostatu, farsatxo hau prestatzeko, eta ikusi zuen izokina nola ea martxan da honez, da? Bai. Da limoiakin, daia kolorez aldatzen hasi da, eta gero dago bikain, barruan sartzeko. Baina ingo deuna da bitarten, erreportai bat ikustea juna doz. Venga, guazen. Eta gustatzen zaizu poteo haitia, rabak eta kalamarak eta olako... Noski, rabak hemen Euskal Herrian eta kalamariak. Ba, ikusiko zuen Bilbotik bertan, getxon, dago, labirrotxa eta ingo izkigo erau. Kalamere batzuk, beltzak. Ustet ez daudela erreta. Beltzak, Bai. A ver.
Kaixo Joseba, Zira, Tito eta Edu gara. Eta algortan gaude, La Birrotxa Tabirnan. Ongi etorri. La Birrotxa, hemen behintzat Bizkaian, zertazen zioten, emakume edo gizon, eskontzen ez zirenei. Orduan, zuk, 20 piku urte baino gehiago bazen dituen, esaten zuten birrotxa geldituko da, edo birrotxo geldituko da, ezta? Baina guk hitz joko bat egin nahi genuen, eta birrotxa, birra hotza, eta horregatik gut birrarekin zer ikusi handia daukagula. La Birrotxa proiektua Madrilen hasi zen sortzen. Zeren hor ezagutu ginen Tito, Zira eta Hirurok. Ni neukan tabernatxo bat Madrilen, joan ziren Tito eta Zirak Garagardo festival batera, eta hor ezagutu ginen, eta ja hor hasi ginen prestatzen edo, pentsatzen zer egingo genuen edo zer egin nahi genuen. Algortako La Birrotxa Tabirna, egin dela 2 urte eta erdi gutxi gora behera zabaldu genuen. Baina fabrika, Garagardo fabrika bat zegoen dela 10 urte, horritzen. Garagardo fabrikak badaukate txorrotak Garagardo guztiak daztatzeko. Baina Titok ez dauka hori bere fabrikan, eta orduan ona ekarri genuen. Eta hemen daukagu 10 Garagardo txorrotak. 8 edo Garagardoa, eta daukagu baita birmuta, Garagardoa eta bermuta, guk egindako prestatutako birmuta. Eta kalimotxoa ere badaukagu guk egindakoa. Gure eskaintza gastronomikoa normalki beti dago lotuta Garagardoarekin. Orduan, adibidez, saietzak daukagu Garagardoarekin eginak. Edo guk deitzen dugun Black Rabas, direla txibierro beltzak, ere baita badaude Garagardo beltzarekin eginak. Eta gero, egalak baditugu ere, eta errezioak, mojojoiak, gure karta txorrotak bezala aldatzen dugu noiz behinka. La Birrotxan ere egiten ditugu Garagardo daztaketak, Zira nire kidea, nire bazkidea antolatzen ditu, eta bera Garagardo pailea da. Hemen daukagu gure Garagardoen 3 adibide. Lehenengoa, kukaina ditzen dugu, eta, Garagardo arruntena edo esan dezakegu dela. Jendeak eskatzen duenean, kaina bat jarri, hau jartzen dugu. Guk egindakoa da, gainera gluten gabekoa da, eta jendeak pentsatu dezake zeo zer falta zaiola, gluten gabekoa izateagatik. Baina orain egiten duten moduan, zaio zer falta. Gure bigarrengo Garagardoa, Greenfella ditzen dugu, eta Garagardo iluna da, Belgikako estilokoa, eta hau da, esain garratxar. Gluten gabekoa da baita hau, eta zaio zer falta ez da, Hirugarrenekoa, IPA. La Trini deitzen dugu, eta IPA hori bai direla garratxak. Lupuloak daukate, lupulo asko, eta hori da ezberdintasuna besteekin. Eta daztaketa txiki honen ondoren, gure errezeta berezia egingo dugu. Txibierro beltzak. Hemen gaude Titorekin, Garagardo ekoizlea, eta gaur baita Txibierro beltzen ekoizlea. Lehenengo egin behar duguna, irina pizka bat bota, Garagardo beltzarekin, kalamarrearen tinta bota baita, gatz pizka bat, eta gero dena nahastu. Txibierro beltzak, guk etzaten dugun moduan, Black Rabas, bakarrik egiten ditugu jaiegunetan eta asteburuan. Eta jendeari asko gustatzen zaio, ateratzen direnean erreta bezala agertzen direlako. Gero txibierrak irinan sartu, dena nahastu tintarekin eta Garagardoarekin, eta frigitzera goaz. Eta platera hau nahiko ikusgarria da eta jendeak asko harritzen da ikusterakoan. Eta orain plateratuko ditugu txibierroak, limoi zati batekin lagunduz eta etxan egindako tomatezko aliolia. Joseba, hemen dituzu gure txibierro beltzak, edo Black Rabas, eta iazatozen La Birrotxa Tabirnara daztatzera txibierroak eta gure Garagardoa baita. Agur! Haupa irukote, eta haupan zuen kalamare horiek, eta ze Garagardo goxuak, Ai, ama. Bezarka da hondi bat, jarraitu goxatzen, gustatzen zaizuen egiten, danoi hain gauza goxuak egiteko. Gurean jarraitu behar dugu. Hemen prestatu behar dugu da farsa edo nasketa hau barruan jartzeko, eta gero ere bai milorria luzatzen hasiko gea. Baina lehen da bizi, farsa hau martxan jartzeko, ingo deuna da, behitu, hemen, botako dugu esne gaina, eta baitare arrautzak. Eta ingoitugu nastu.
Eta gero, botako dugu ogila, eta ogileak iningo da loditu. Eta loditasun horrei bota berdio, bai, tipulatxak, eta baita elkaparrak, xapore emateko, bale? Ederrak. Hemen ingo duguna da, txortena kendu, nahazu horrela olabanaki, eta hau txikitu dena, bale? Dana txiki utziko dugu, bertan sartzeko, bale? Ederto. Venga, zure kontu. Eta nik esan dako, arrautza botako ditut, ogila botako, eta utziko dugu beratzen, gero dena zanpatu eta nahaztuta usteko. Zer? Inoiz ez dut ikusi alkaparrak hain handiak, alkaparrones uste deitzen dioela. Eta ze tamaino nahi duzu? Hola, txiki. Holan? Holaxe, ezin hobe. Holaxe oso ondo. Denak edo zenbat? Bai, denak prestatuko ditugu, bai. Venga, holan daukat lana. Ere, bai. Zelen geratu naiz lanik gabe. Bai. Bueno, zu mingaina eman, eta listo. Bueno, ordan hori da farsa, ze izen berezitxoa. Bai, mateu, baina farsa, beti izaten nuen, baina farsa, has dicho, no? Bai, batzutan nahaztu itegia, baina, bueno, farsa da nasketa bat. Nasketa bat, betegarri bat, eta askotan erabiltzea eragi sartzeko, edo ez dakit, batzutan pasta baten barrun sartzeko, gaurkoan milorri honen barruan sartzeko, bai, izokinakin. Es una farsa, esto es una farsa. Bai, da farsa, eske nik asko erabiltzen dut lagunekin eta da katxondeo bat farsante, basu ere farsante bat zara. Gaur bertan, bai, izokin farsantea. Txiko, zerako farsantea? Gustatzen zaiz asko, egingo dut farsa. Bueno, kontatu, badak iguan dela gutxire bai, sarien bat jasota zaudela, ez da? Bai. Zerrena izan zan, saritxuak? Bai, izan da Chirene of the Year. Chirene of the Year. Hori ez du edo norge jasotzen, Azteko eta behin bilbotarra izan behartzea eta benetakoa, ez da? Hori da. Osea, ze Txirene badakizu dela Bilbon asmatutako hitz bat. Hitz bat, bale. Eta gaina, bueno, Txirene bai da. Eta zertan da, zehazki, zen nahi duzan Txirene? Ba, eske bai da, pues, zerbait divertigarria, graziarekin, edo ez dakit, baina eske da, Txirene eske da zaila da esplikatzeko, baina zer den Txirene, baina zuk niri begiratu, eta ni Txirene, erabat Txirenen. Eta gainera izan dut, sortea, ohorea jaso dudala Iñaki Urangarekin, Iñaki Uranga abeslariarekin, izan gara Txirene of the Year 2023, hortxe daukate etxean nire diploma hor, eta, oso polita izan zen, Eta nola lortzen da premio hori? Zein behar da? Nola zaude bertan nola esaten da, ez dakit, nominatu da, edo... Bada, Bilbao historiko, da elkarte bat, Bilbon hainbat gauza egiten duen elkarte bat, eta, horre, daude, ez dakit, margolariak, idazleak, hainbat jende, egiten dute boskatu, eta gu izan gara, boskatuak eta sarituak. Boskatuak eta sarituak, eta, asko izan da, Las Chicas del Trebon lan, hau, antzerki lana egin genuenea aste nagusian Bilbon, eta gero, aste batzuk, arrakasta hundiarekin, beteta antzerkia, eta, ze ederra den egitea zerbait barre egiteko, egin da barre egiteko, eta, txisteak eta, Bilboko txisteak. Ez da, igual, hemen Donostien egin eskero, egin behar genuen adaptatu. Hemen Donostiera, baina, zer kontatzen duzu, Bilbotarre batentzat pentsatuta, eta ze ederra den, jakitea botako duzula hori, eta hasiko da jendea barrez. Eta, beste sari bat jaso genuen ere, prentza eta irrati sari bat, Las Chicas del Trebol, eta, txiko, premiada internacionalmente. Eta, orduan, bilbotarraz izatez, oso arro egongo zea, ez da? Mesedez, besarkatzen dut Bilboko lurra, goizera ateratzen naiz ataritik, eta raska, lurrera. Baldozeita, bai, eske da, badakizu, sentimentu bat, ez da? Bai, bizizarenean betidanik eta orain bueltatu naizela nire ausora, nik jaio naizen ausora, Solokoetxe ausora, hor ikusten ditut nire ama, nire aita, ez ditut nirekin, nire nebando, nire, joaten den hainbat
bada hor egotea eta, bueno, gero auzokideak, pues, betiko auzokideak, hombre, Carmele, berriz ere menta. Ez ezaguna izango zea zure kalian, ez da? Baina, bueno, ezagutzen naute txikitatik. Bakizu nik nire eskaleran ja 3 urterekin edo baneukan izen bat, eta zen Zefini. Zefini? Zergatika. Pues, karo, garai hartan estrenatu zen abesti hori Capri, Zefini, nananani. Eta orduan nik txikitan, pues, ematen du patiotik entzuten zen Capri. Orduan ja hori izan zen nire motea, Zefini. Orduan kantatzeko eta guzti hori ja txiki-txik eta... Ja, ez ikusten da. Osea, gero ni ibili naiz, pues, hainbat lanetan eta zeoen umeak ensegida, pues, guazenekin edo ensegida egoten dira dantzan, abesten, baina lehen ez ziren gauzak. Orduan ni hasi nintzen berandu, baina ibili naiz hainbat lanetan, baina karo, hori nire barruan zegoen. A ber, jarraitu zuk esplikatzen. Ez esplikatu ez, hau inberdet zu segitzeiten jendia eskontuatzeko nola nebide. Hau inberdet lasai sartu behar deu. Eta egin behar deuna da, hau barroaino sartu puskatu gabe, behitu hau eusten horrela, eta utziko dugu leku bat gero txak tapatzeko. Eta barroaino sartzeko, jun behar zeate mantxo. Ez tira hemendikan, bestela hemendikan puskau ingoa, inberda, hemendik altza, eta bera eraman. Altzatu, eta bera eraman. Suabe, maitasunakin. Bai, hori beti. Dana iten dan, dana ondo olateatzea, ez da? Hombre. Dudik gabe, balasei jungo behar. Eta hemen guen bete berdeu, behitu, hoi sartu behar ezu honea. Ota alkaparrako honea. Eta baita ere bihar deu tipulatxa bertan. Zergatikan, denan astu berdekolako, azpin jartzeko. Bai farsa hori, gero izokina, gero farsa, gero izokina, eta venga, farsa, bai farsa. Bilbon farsa es otra cosa, ¿no? Es que da ederra farsarena. Bueno, hemen daukagu farsa marcha, ¿no? Farsa marcha. Ona. Zelan, emango diazu beste lan bat edo? Hau zurituko dituzu, bale? Bueno, nik zurituko dituzu txikitu, bale? Nik zurituko izut, zatik anbelaxe bihar deu gainea, bai, ez dut negarrik egin naiz. Tipulatxakin negarriten duzu? Bai, asko. Bai, Eta nola... Sensiblea zea? Bai, oso sensiblea. Mimoak behar ditut gainera, Joseba, mimoak. Bale. Txikitu eta betaurreko jarri berbaituzu, betaurreko jarri. Eta bestela bakizu zateuen? Azal pusketau buru gainean jarri berdezula. Bai, desde luego. Bakizu baina horrek iten du ez negarritia. Eta bakizu zein dan trukua. Zeratik, nuku negarrez azten geha, hola zaudenian, beira zaudelako. Eta orduan iten du ez salto, txinparta batzuk da negarra azte izuen. Baina zu buruan jartzen bazu, burua hola dakazu. Eta orduan ez dia iristen txinparta begira. Balekua da, bakarkan lilia gero garbitu inbiardala. Txikitu hori. Zelan nabil ikasten gaur zurekin. Joseba Nik ere ikasi ez serio jartzen. Ez dakit zelan nahi duzun. Hau, bueno. Hola xe, txikitu, lasai. Hau, kenduko jo. Hau, izugarri gustatzen zaite berdurak mostea eta... Bai. Ez dakizu da, hau da mindfulness momentua. Bai, ez da, lasaitu, goxatu, eta ni naiz oso gustatzen zait asko meditazioa. Bai, Ze meditazio mota egiteituzu? Ez, egiten dute isiltasunean. Edo, bueno, batzuetan ere gidatua, baina bai ikusteko, Joseba, ikusi behar dugu ze daukagun buruan. Eta ez dakizu. Nik ez dut nahi ikusi. Horregatik, begiratzen duzunean dinosu, madre mia. Jarriko dut musika pixkat. No, hola nik azten da. Baina bai, berdala, eta gaur hainbeste esaten dana, etxeri, lasai, etxian, arnaz hartu, zure arnazak kudeatu, jakin, noaino iriste zaizun. Bai. Eta, bakeo, berriro hasi, eurrian. Gertak eguta lasai azten. Ibilbide horretan nabil, eta oso lagungarria da meditazioa pertsonaren txat. Eta, bueno... Ze ona. Eta, egunero meditatzen dezu edo? Bai, egunero. Eta gero, bueno, egiten ditut ere erretiroak. Bai? Bai, ointxe maiatzan egin dut 8 eguneko erretiroa. Oso modan daude, ez da? Usten dut modan daudela baliagarriak dialako, ez da? Bai, oso. Nire txat, desde luego, eta, bueno, gainera hori zientifikoki frogatuta dago, ez dira... Eta, bueno, ni gainera etortzen naiz, ni Donostiarrekin joaten naiz hori retiroa egiten. Bai, baraka dago hemen inguru honetan. Fernando Rodríguez Bornaetxearekin joaten naiz hor erretiroak egiten. Eta, hor
Eta? Alaban eta 8 egun, hau begiratzen hau egiten badut, abez egiten ari naizen, konzentrazio guztia egiten ari naizen. Eta zeiten da, nola azten dira erretiro batea jutezea eta nola da hori adibidez? Bueno, hor joaten gara, isiltasunean egoteko eta hor meditazioan egoteko, egun osoan egiten da meditazioa eserita, gero ibiltzen ere, zure arreta guztia jartzen duzu oietan eta hor erabat konzentratuta, gero zutik ere egiten duzu meditazioa. Eta zenbat jende da hor? Egoten gara igual 20 piku lagun edo lan, ezta? Eta gero mendian ere, ezin dute esan, baina Euskal Telebistako aurkezle oso famatu batekin joan nintzenean lehenengo aldiz, asteburu bat, hor zegoen, baina ez dut esango izena, hori da pertsonaren... Baina ederra joaten gara egin ora, alabara, eta hor Euskaldun mojak daude, eta ja geratzen direnak, Euskaldun peto-petoak joan nintzenean lehen da bizi, nik arbile larrinaga, esan da ere horretik. Eta zu alde zuen isilik egon, zenba egun egon biharzea? 8 egun. Dana isilik? Bai. 8 egun. Eta nola moldatzen zea zu isilik, Carmele? Ni ederto. Ja bastante gerra ematen dute egunean zehar. Orduan, ondo etortzen zait horri isiltasun hori eta konzentrazioa eta horre zikasten. Txiko, ze polita. Daukazu dena konjuntoan. Hoi etorri naiz nire konjuntoan. Hori lagundu iteielako, Bai, osea, lagundu iteielako. nik egiten ditut gauzak hori. Farsa hori. Beitu, farsa hau. Bat, bi, eren bat botako deu. 3 pusketa behar ditu orduan. Azpin jartzen dugu horrela. Eta gero beitu, Bai. Ezokina daka pusketa potolo bat alde baten, bestian jarriko dio. Holaxe, oso ikan, Trak. Alde bateaka loitasun bat, eta gero besteaka jarriko du. Beste alde batetik etzaigu sartuko eta bestetik bai. Horrelaxe. Hemen bota berdeu, beste eren bat, farsa a tope, Ai, ama, grasi jaitein, Asko. Asko, ez da? Oso divertigarria da, nire. Ze ondo pasatzen ari garen, txiko, torriko naiz, astero. Naizunian, gure etxeko batek irekita daude. Astero torriko naiz. Beitu guen zein berdi honen, esto no es una farta, es una chimenea, vale, inberdi guen, A ver. Etu txiko dugu mendikan. Kenduko jau soberan dago nau. Bai, osea, tximenea bat egingo dugu. Bai, ikusiko zu, tximenea non egingo dugu. Hau egingo duguna da, itxi, horrela, eta hau, barroa, etu, raka. Eta sartzen duzu, Eta guain, ez lertzeko, eta ondo arrotzeko, beitu, mendakat, txilarrezko papela, tendet horrela, iten detorrela, beste bat ere bai, eta guain iten detena da behitu, Horrela segartzet. Txiko, metxak egiteko pelukerian gaude. Bai, balioko nun, Horrela jarri. Kanutillo bat. Kanutillo bat, eta hau izango da tximenea. Ingo jotena da behitu horrela iriki. Jesus gizona. Eta... Zelako asmakizuna. Bueno. Eundoko hain dugu, Farsa, tximenea. Baina, tximenea de farsa, kolega. Ai, ama. Bueno, lagunak, hau labea dijoa. Txuku. A ver, hemen gauza gata berbetzen txikela. Eta ingo deuna da, erreportai bat ikustea jungo gea, oitean bitartian ados. Eta zehazki noagoaz, azpiko etxe tabernara, eta berbertan, zenbat iguen, zerbait goxua, seguro. Guazen area. Guazen. Kaixo, Joseba, Juanjo naiz, azpiko etxeko arduraduna, eta legazpin daula, eta erakutsiko dizut, ze presto behar duen jatetxean. Hau ospatu genuen, undala 36 urtein baitu, eta gauza bat oso fascinante, 36 urte ikia. Taberna dau, legazpiko ia erdin, legazpiko etxea da kale bat. Legazpiko kale bat. Orduan,
azpikotxea. Menu daukeu, azten, gero aztu burutan menu daukeu baita, eta pintxo. Berezik, pintxo normalak eta denetatik daukeu. Hau, herri txiki bada, egiten dugu platerak tradizionalak, tripakik, buztana, arkumea, txerrikumea. Ezautu duzu azpikotxea, eta den guaz, platera prestatzea. Esto gordet, zigalita salpimiento dulce. Oso gauza, baino zoragarri. Zigalita da emate pasak, 3 gilerra iken da, rulo bat, eta hori pergitu iken da. Rezeta hori indala 37 urte. Donosti nino lana, eta handik erakarri non. Eta oso, baina benetan oso goxoa. Neu guztau bitzate beti zukaldea, eta hasi nintzen Donosti, Joamari azak. Eta Joamari oso jatorra. Eta niretzako izan zen gauza erdea esaten damtzela, gratifikante. Eta hori nintzen gutxi gara bera urte eskaz hor txinguru. Kasi non, baina ikaragarri. Eta gero, hemen hasi ginen, hile honetan inbaitu 36 urte, plateran jartzen da. Piparrak, gorri eta aro bat bezala, gainen dijo zigalitak, eta gero darama. Piparra tipulakin, eta gero jartzen da. Zigalan burube, eta gero perregile osto bat, gainen. Hau iten dut, jendei enkargatzen bado, zati gani zauket hau kartan ez da ez menun. Enkargatzen bado, baina bezain pronto. Bueno, azkeneko ikutu inbardet, eta ja, platera prestau dugu. Prestau dugu platera oso goxoa, dala, hemen gare behazpikotxe jatetxean, eta nahi zunean, etorri, 1000 esker, eta ikusuko gara. Ai, ama, rindeu, Karmele, telebista bakizuen magia iteula eta 5 minutua nintzaigu hau, eta hau ez dakitan. O lokomotora lehen duen bezala, o Titanic, igual, no? Ui, Titanic. Itxasontzia mateu. Joseba DiCaprio, eta ni Kate Larrinaga. Ez du aurrean zinan. Baina aurrean, baina, katxila amar. Hoi lokomotora, o Titanic, nahi deuna, itxasontzia indeuna. Ikusi zuen nola arrotu dan, Guain, utziko dugu hemen epeltzen. Eta hain behar deuna da, bueno, azteko eta behin, Juanjoi eskerrak eman, indezun, plater goxo horrengatik, esan dezu hor bakik, betiko janaitezuela eta gora etorri zea, Hoi da hoi plater beresi eta goxua indezuna. Egia esan, errekitan nago, sigalita hori probatzeko. Besarka bat eta jarraitu goxatzen. Ta guin behar deuna da salsarrosa prestatu. Inaldezu sekula salsarrosa. Bai, baina nik egiten dut hartzen dut maionesa, ketchup, hori, koñaka eta laranja eta barroa. Gaur salsa perriz pixka botako jo, eta ardo zuri jare bai. Botako jo zuna da laranja, pixka raiatuta eta zuku pixkat, bale? Gero hemen, botako zuna da maionesa, ni maionesa ketchupa, baina lehen da bezingo zu maionesa hin, bale? Beta bota arrautza. Lehenengo arrautza, ez da? Lehenengo arrautza, gatza eta olilua, maionesa simple bat. Eta gero horrei osagaia botatzen jungo gea, bale? Edertotxo. Eta nien behar detena da, alinito bat ingoet baitare gure letxua alinatzeko, eta beste gauza gutxi. Bueno, eta nik zuri ikusi zut tortilla patata egiten. Baina zein da zure plater rizarra? Ze plater dazkazu horretxen gonbidatu entzako edo egun berezitako? Hombre, normalean eski ointxe bertan gustatzen zaizkit asko barazkiak beti. Igual ointxe egiten dut, azken garaietan egiten dut lasaña, kalabazin lasaña, egaluzearekin, edo nire albondigak, ez dakizune daukadala urrezko taperra. Nire albondigarekin. Bai, taper de oro y de diamantes. Ai, la leche. Eta nola ditzen dituen albondiga? A ver, kontatu guri. Ez da sekretu izango, errezeta, ez da? Ez, albondigak dira, eta gainera da, omenaldia, amari, alde batetik, saltzagatik. Gero, nire koñatari zeziren rebosatuak, eta hori ikasi nuen berarekin, eta asko zere gozoagoak geratzen dira. Albardadituak, hombre. Bai. Eta gero,
Ez dakit, Moztu Uste zaizu? dut, bai, moztu. Bueno, berreskuratu ingo Igual dugu. reglarekin nagoela. Oh. Ba, berreskuratu ingo dugu, Bai, eskerrak, porque, chico... Hoi berreskuratzeko, beitu, ur A ver. pixkat. Vale. Eta guain, birringailua hemen sartu. Hemen birringailua garrikan. Eta june ematen, eta bestia botatzen. Botatzen, Bai, venga. june ematen, nik hau jarriko, ez dela txintxilika molestatu ingo izu. Venga. Eta hau jun botatzen mantxo, eta errekuperatu ingo dugu. Oso ondo. Osea, hau da zure trukoa. Hori da trukoa, sakarrontzira eserrez botatzeko. Moztutzen bada, jendea, bota eta berri jain, ez? Alda errekuperatu. Pixkanaka botatzen, eta bueno, orduan almondikitak eta holako gauza. Bueno, zeiten dezu egun libretan? Ez da beti dana sinia eta parranda eta dantza eta musika izango? O guztai zaizu ez dakit, mendia, pasian, o ondartza guztai zaizu jutia, o bidaiatzia, edo... Bueno, a ver, etxoin, Ez que nago hemen tensioan nago hemen, Hoi bukatu aurrena, A ver, momentu bat, mesedes, Hau da, nire horea doa hemen. Dago hemen, a ver... Ai, bai. Ai, Ez moitu azkar, mantxo moitu. A ver... Vale, oso ondo dijo, Zoragarri, guain ingo Bueno, duguna da. esan dira zure... Ez da gehiago naztu nahi, nire aztu inzait. Ea denbora libren ez egiten zuen. Ni denbora librean? Ba, ibiltzera joan, mendira joan, itzasora ere, pues... Danetik pixkat. Naturan egon, gero lagunekin, gero sukaldatzen, lagunen txat, familiaren txat, botatzen diote triki-triki? Bai, guain, triki-triki, traka-traka, truku-truku, dena Hau barroa. garbi egongo da, klaro. Hori bai, noski. Eta gaina beti oso garrantzitsua da, emate dude limoiak eta naranjak, jendia ez dugu garbitzen askotan. Eta oso garrantzitsua da garbitzia, zergatikan, hoiek kanpon ibiltzen dialako, hautza hartzen dute, zikina hartzen dute, furgonetan ibiltzen dira, eta leku guztietan, orduan beti garbitu inberdia erabili baino lehen du. Beste fruta asko, zehatikan nola delikatuak gian, normalian estalita juten dira. Baina laranja, limoiak eta mandarinak beti biztan. Orduan beti garbitu inberdia. Jo, zelako usaina ederra, Eharra, ez da? Zenbat botatzen Ni diot? uste nahiko. Horre guain zuku pixka bota. Horan zuku pixkat, ala. Hemen den aprobetxatu. Nei hau gustatzen zait, betu, hemen iten nahi naizen alinito hau. Iten dut bakarrik eskarolantzat. Normalen eskarola batzu freskoakin asko jaten dugu etxian. Bai, jo. Eta iten deuna da, hola, limoia, edo ospina, kasu honetan ospina botatela, batzu freskoa pikatuta. Botatze jau gautza eta olio bergina. Naztu, eta hau da, alinito bat, letxuantzako, ezin hobia. Bai, niri Hemen zugarri dago gustatzen probe. zait. Bueno, bota diot zukoa. Vale. Horaize, ardo guztia? Guain ardua ez txorrota txiki bat. Txorrota, eta... Salsa inglesare txorrota txiki bat. Salsa inglesa, hau ez dut erabilinik, Ez, ba, kriston ikutu ematen dio. Hola. Eta, bai, bikain. Eta guain bota hori dena. Venga, dena. Ala, eskerrik asko. Eta Bueno, hau da nire lehendabiziko salsa rosa profesionala, ja mai nagusian hemen. Mai nagusian, ja. Bai, hau Bueno, egingo guantxe, dutetzen. zer dakazu eskuartian? Nun ikusiko zaitugu azkenengo antzeslanetan, edo zerbait berria Bueno, dakazu? momentu zau pelikula hau grabatzen, Bai. daukatu hain egin dut eta egin daukate kainan, eta ez dakigu ze karriko digun etorkizunak, eske, ointxe nabil, osea, zelan da, eske, nahi nioso, nago hor en el top 10, larrinagaz top, zuk inglesa Horre egiten eusten, duzela. of course. Orduan norke, ez dakit, igual Almodóvar, Ales de la Iglesia izugarri gustatzen zait, eta, ez dakigu. Bakizu gure lanbidean, Bai, tokatzeana eta urtean zehar retortzeana, ba horre heldu eta aurre egitea, ez da? Letxuga gutxi igual jarri zute, ez da? Bai. Letxuga gutxi igual. Ez, hau dena jateko pixka bihar dugu, Bakarrik anguen entxalatxo bat iteko, pixkatekin nahikoa da gaula. Ingotena da behitu, boltxo batea bota, pixkat hori. Ez dakit pixka soso. Sosito? Nei ezibili sosito, Gatza bota pixkat. Sosito igual, Bota gatza tanto. Ez que nire ama oso sosa zen, ordan geratu zait. Benetan? Ez sinisten hori. Bueno, sosa sukaldean,
Bera vale, oso vale. salada, Maritxu Cabañitas. Pentsatzen Ba, dut. zu dinozulen, hor, egin dudan pertsonaia Maritxu, Reina Rojan, Bai. nire amarengan pentsatu dut, eta da omenaldia, berari. Ala sosita. A la sosita. A ber, bain, Bueno, hobeto. hemen, entxalada. Batzu jakin adinatua. Txiko, Vale. txiko. Hemen gainean saltza. Horrela xebotako jau. Horra. Beste pixkate bai. Eta listo, perexil puzketa bagarri. Eta indeu gaurko saioa. Zein utzu zaizu? Bueno, pues egingo dudala. Ingo zutxin. Bai, hombre, noski. Eta hau esan dakoak gaur izokinak indeu, baino beste zerbait gehiago gustatzen bazaizue, ua sartu. Eta eharra gelditukoa. Hoi bai, farsa. Hombre, farsa da ezinbestekoa. Farsa, que no sea farsa. Bueno, launak, mi esker horreoteatik, zuri Carmele, mi Ai, esker. cariño. Eta egia esan, jarraitu goxatzen, goxatu arazten, eta bilbotar peto izaten. Gora, Bilbo! Gora! Hori bakarrik bilbotarroatek egiten. Me katzi dama. Joseba, mosu batxiko. Bi. Hala, Aio, pela jo. baina farsa.